Xeraldo, que levante etorri nuke? Ja, presto, ja. Cuidado bestela erleek. Ja, asunto serio. Zu eta zure lankide Matxin, noiz eta nola hasi zineten erleen mundu honetan? Ba, esango du Matxin hasi zela dela 5 urte proiektu honekin. Bai. Bere kuriosengatik, hasieran pare bat erlauntza jarri zituen, eta beti kontatzen historia, lehenengo urte hortan, erlauntzeek hilintziala. Aiba. Eta, hurrengo urtean berriz, kaskadorra zelako, berriz jarri zituen beste pare bat erlauntza, eta ja hasi zen, kursio batzuk egiten, erlezaintza kursio txiki batzuk, eta ja lortu zuen, bi erlauntzaik, izatea, ja, 4, 6, 8, 10. Eta gero, ja, ni pixkat, menditik ezautu gehan ez betianik, etorri nintzen egun baten pixkat ezautzea, laguntzea, eta hurrengo etorri nintzen, hurrengo noi. Gustatu. Eta aurrera. Da, ja, venga. Aizu, erlauntzak non daude? Erlauntzak nintzen. Venga, gozen! Kontatu pixko de prozesua, nola egiten duzuen zuek hemen eztia teatzeko eta... Bai, hoi da, gu guantxe bertan gauden garaien, erlea ja populazio nahiko altu batekin dau, eta guantxe bertan nahi dena da, nektar eta polen iturri bila. Orduan, erleak egiten duena da, polinizazioan bitartez, nektar hori biltzen du, eta erlauntza ekartzen du, gero eztia izaten dana eraldatzeko. Zaten ikustea, hor Matxin daula lanen. Matxin, fenomeno! Erki, grazia egiten dira, hemen txenago eskularrukin eta hi eskularru gabe. Zizta datu jasotek dut, Bai. Zenbat erle daudeoan? 60.000 erle inguru... 60.000? Boa! Hemen ikuste daukuna ingurutan ezti pixkat. Bai, ikusten da hemen, bazterretan. Abaraska barrutan polena. Bai. Eta hau da jaioko dan erlea. Aiba! Erle bakoitz errea jaiotzea abaraskatikan. Erreginak errutu arrautza, ondoren larba bihurtzea, eta larbatikan ja, tapatu iteute argizariz, erle bilakatzeko. Zergatik gotatzen zaioke hori? Azkenen, erleak uste duzkiakin, sute bat da hola. Sute baten ingurun, erlea hastea, bere tripa ez diz betetzen. Bai. Alik eta urrutina egin alizateko. Orduan, tripa beteakin, ez dena sartzea gehiago kostatzen zaio. Gehetze erlauntza, bai. Bere tripa bete alizateko ez diz, eta guri ez dena sartzeko ohitura edo hoi, pixka kostatzeko. Aiba, begira. Aizo, niri guain gustatuko litzaidake, zuen produktu horiek ikustea edo probatze hori posible alda. Bai. Baina produktuak probatu baino lehenago, jakin ezazue, lortu duzuela nire kalitatezko seilua. Hortxe! Gaur ekarriteu 3 gauza ezberdin. Bai. Hasiko gara eztitatik, bai. Kasu honetan egiteu 2 ezti ezberdin. Bat izango zen ezkaia eta rumero eztia, eta bestea txillar eztia. Vale. Eta gero dazkau eztikin indako eratorrik eta gero polena. Gozoa. Bai, udaberriko eztik normalen gozo izatea. Me jago lamar. Eta guain, probatuko zu beste ekstremoa dana. Bai. Iluna eta zaporez asko indartsua. Indartsua gora indikale. Bai. Bukaeran kiston zapore usten dikone. Hau da, azkar pasatzean ezti bat, eta hau aldiz, asko geratzen da. Me kago lamar, ze hona bieki. Bai. Hau da, polinizazioan emaitza. Bai eztia eta bai polena. Eta zertako izaten da ona? Hau da, proteina iturri oso bat. Bai. Eta asko erabiltza memoriantzako eta pixkat gure energia pixkat indartzeko. Hori oso ongi etorriko zait. Aigea gure ingurua jaten esango duna. Baina goxoa zehok. Goxoa zehok, bai. Eta bi hauek? Eta gero, hau edia, beste produktua batzuna aparte, egiteuna eztikin indako eratorri bat. Hau da, ur krema bat eztikin, pralinea izango zena. Eta hau da, urra, eztia eta txokolate txuria. Boa! Eta gauza hori non saltzen dituzue? Normalen egotegea Tolosako azokan. Gehien larun batero Tolosako azokan, eta gero Gipuzkoako azoka berezitan egotegea herri-zerri. Ignacio, placer bat izan du da, ze goxua dena, gustatu zait, pasada badena. Eutxe horreri, niongo enuk, ferira edo zin lekura erostera, baina eman eskuminak egide launari. Bueno, artista! Eta diruaz, diruaz! Eskerrik asko! Ekauen!